markatu egin zintuen Palestinak? Bai, bueno, ni bertan hasi nintzen. Eta orduan badago baita konexio emozional bat, ezta? Bai Palestinarrekin, nik esango nuke baita Egiptorekin ere, ze gero Palestinaren ostean Egiptora joan nintzen, eta bi herrialde horiekin badaukat konexio emozional berezi bat bertan hasi nintzelako. Eta oso oroitzapen onak ditudalako, eta txarrak ere. Baina bai, markatu egin duen bai. Bai, eta zer sentitzen duzuzuk orain Gazan gertatzen ari den sarraskia ikusten duzunean? Ba, ezin dela alde emozionala profesionaletik banandu. Ze lagunak ditut bertan. Batzuk lagunak dira eta beste batzuk dira azken urte hauetan ibilbide profesionalean ezagutu ditudan pertsonak, ez? Medikuak, kazetariak, giza eskubideen erakundeetan lan egiten duten ekintzaileak. Nik 2012ko eta 2014ko Gazako gerra kubritu nituen, Gaza barrutik orduan pertsona horietako batzuk hil egin dituzte, beste batzuk hor jarraitzen dute, eta orduan oso konplikatua da. Oso konplikatua da. Ze dena nahazten da, ez? Azkenean zuka maite duzun toki bada. Eta zeharo suntsituta ikusteak batzuetan gorrotoa ere eragiten du. Bai. Pandemian ere zu zinen pixkat erritmoa markatzen zuena, ezta? Zu kontatzen zenuen Italia zer egiten ari zen eta bagenekien gero hori etorriko zela gainontzeko herrialdeetara. Bai, gero tokatu zitzaigun pandemia eta pandemiaren izan zen zeharo berria, ez genuen ezer ulertzen. Han identifikatu zuten 0 pazientea, gero jakin genuen etzela bera, ez? Baina ofizialki han identifikatu zuten eta klaro, hor hasi ziren itxiera guztiak, konfinamenduak, eta sentsazioa zen etorkizunetik hitz egiten ari nintzela. Eta bueno, ez dut inoiz ahaztuko Erromatik egiten genituen pasealdi guztiak eta Roma zeharo hutsik. Ia, ez dakit nola esan, apokaliptikoa zirudien, ez? Eta nik uste dut beste inoiz, uste dut ez ziur nago, beste inoiz ez dudala Roma horrela ikusiko. Zu kazetaria zara, baina ama ere bai eta kombinazio hori, ezta? Jendeak askotan, komentario batzuk egiten ditu agian desegokiak, seguruzuk ere entzun dituzula, zer esaten dizute korrespontxala eta ama izateagatik? Eske gizonei ez diete galdera hori egiten. Hori da. Eta gizonetan gainera ulertzen da, gerra korrespontxal bat joan daitekela kanpora eta egon 2-3 hilabete kanpoan eta ez da ezer gertatzen. Klaro, gero, bikote bakoitzak bere oreka dauka, ez? Eta hor barruan ez da, ezin gara sartu, ze hor bakoitzak ikusten du nola antolatzen den, ez da? Baina egia da, gure kasuan, gu hilabete bat kanpora joaten baldin bagara, askotan astebete ere. Eta orduan hasten dira esaten, eta umearekin zer, edo nun utzi duzu, edo zer gertatuko da, edo zela moldatzen zara. Eta oraindik hori, eta batzutan ez dute gogotxarrez egiten, baina atera egiten zaien naturala da, ama bati hori galdetzea. Edo ez dakite, haurtzaindekiko WhatsAppeko txatean bakarrik ama jarri, eta hor pixkat epaituta sentitzen zara. Baina, klaro, zuk esaten duzu, nire semeak ulertu behar du, ni ez naizela bakarrik ama. Eta denborarekin dena ezin da izan. Ez dakit nola esan. Semeek ulertzen dute, Azkenan ingurua da eta galdera desegoki edo deseros horiek jendeak egiten dituenak bidaia baten. Eta umea, umea lasai egon, umea ondo dago, umea zainduta dago, ez dugu umea abandonatu. Gauzabatek ez du besteak entzen eta komentatzen zenuen. Azkenan gizon korrespontxal eta aita direnei ez dizkietela galdera horiek egiten. Ez dizkiete galdera horiek egiten. Baina gure aldarrikapena da posible dela korrespontxala eta ama izatea, korrespontxala izateak ez zaituela ama txarragoa izatea egiten eta aldrebez ere ez. Ez, eta gero badago beste puntu bat, askotan ez dizutena modu zuzenean esaten, baina ulertzera ematen dute eta da. Gizon bat gatazka bat kubritzera doanean, iaia eroi bada, ez? Badirudi ez dakitze ekintza eroiko egiten ari den, eta ama berriz joaten baldin bada, emakume bat joaten baldin bada, zoro bada, bere bizitza arriskuan jartzen ari den, ez dakit nola, arduragabeko pertsona bada, eta niri hori, ez dakit nola, jendeak hori ulertzera ematen dizunean ez den konturatzen.
Ze ez bata ez da heroikoa, segure lana ez da heroikoa, eta bestea ez da zoro bat. Lan bera egiten ari gara. Bai.